izan gara ederrago 17 urte genitunean baino. Pentsatu izan dut urteak betetzen dituen ero. Sexuak lore artean estanda egin zuen uda hartan, masusta eta marrubizko belazetan. Noiz izan gara ederrago aurra jaio zenean baino, dio amak. Bizitzaren zainetan odol berri izan zenak. Noiz izan gara ederrago, eta bakoitzak du bat oroitzapenen artean. Baserria erosi nuen egunean, Himalaiako eternitate zurian, Hamlet egitera usatu nintzenean. Denok dugu mundua perfektoa izan zeneko ideia bat, dena bere lekuan egontzena. Ez luzaroan baina. Dena mugitu zen gero gure begin aurrean, eta maiz pentsatu izan dut. Ez ote iragan ederretsia, orainaren ukazio, beldurraren amarru. Urteetan lozorro orain ziur nago. Noiz izan gara ederrago gaur garena baino. Elurraren zein, taosaren aurride, laket bizinaiaren adiskide, euriaren hitz guztien maitale, naizena izatearen izua gainditu ondoren. Horixe.